Musika entzuteaz gain, irakurri ere egin daiteke. Edo musika izan daiteke, liburu bat idazteko argumentua. Patxi Irurzun idazleak Tratado de Ortografia liburua kaleratu du. Punka, roka eta euskal rock erradikalaren garaia aitzaki hartuta. Liburuaz eta idazleaz gehiago jakiteko, bildu gara berarekin Iruña zaharrean. Ni Patxi Irurzun naiz, idazlea. Behin agertu nintzen Pasapalabra telebista saioan, izkiari erantzuna izan nintzen, baina horretaz aparte, liburu asko idatzi ditut, novelak, esate baterako Atrapados en el Paraíso edo Los Dueños del Viento, Ipuinak, La Tristeza de las Tiendas de Pelucas, eta denetarik, baina nire azken lana izan da liburu hau, Tratado de Ortografía, una novela sobre el rock radical vasco, tamén dago zerbait kontatzeko. Tratado de Ortografiak horrela idatzita ortografia batxez, kontatzen du rock radikal baskoren izarroi baten historia. En zuzen ere, novelaren azpititulua da una novela sobre el rock radical vasco, eta protagonista honek parte hartu zuen rock talde batean, Los Tampones izenekoa, eta haien abestirik ospetsuenak izan zuen izenburua Estamos contra las reglas. Orduan, egunerokoan kontatzen du garaian hartako bizipenak eta beste alde batetik gaurko bizipenak, adibidez, bere seme-alaba nerabekiko harremana eta prekarietatea lanean edo emaztearen heriotza eta dolua, eta gutxi gorabehera hori da argudia, eta hau guztia humorez kontatua, nik esango nuke tragikomedia bat dela liburua. Kontatzen da gaurko bizipenak eta gainera egiten da eguneroko batean. Egunerokoa izan zen nire ustez gakoa kontatzeko historia hau. Ni betidanik rock radikal baskori buruzko novela bat kontatzeko nahian nuen, baina ez nekien nola egin edo nola idatzi. Oso historia zabala eta aberatsa da rock radikal baskoarena, eta orduan konturatu nintzen agian historia intimoagoaren batez edo txikiagoaren batez posiblea zela, eta horregatik eguneroko baten medioz egin nuen bidaia hori 80ko hamarkadatik gaurko egunetara, eta zigora hor dago balantze hori, zer espero nuen gure gaztaroan, zer lortu dugun, zergatik, eta hori, ezta. Liburua da bidaia bat agian protagonistaren gaztarotik bere seme-alaben gaztarora, eta bidai horretan agian protagonista horrek kontuan hartzen du bere egin duen ibilbidea, eta denboraren irgarpena, eta hori tempus fugit hori, eta adibidez lehen berak gorrotatzen zituen mundua eta bere gurasoak, eta orain aldiz bere seme-alabek gorrotatzen dute aita eta mundu horiek. Orduan aita orain da mundua eta gurasoa, eta beste alde batetik hor dago topagune bat eta musika izan daiteke, punka edo roka oraindik mantentzen
mantentzen duelako intensitatea eta ez dakit desenkantua barnetik ateratzeko herramienta ona da, ez da gure hamarkadako entzat, bai nerabentzako. Bai, liburuan agertzen da Bukowskiren poema bat, eta Bukowskik esaten du poema horretan beti gorde behar dugula gure barnean txinparta bat. Txinparta batek alduelako zute bat piztea, ezta? Orduan, ez dakit, agian gure txinparta edo zutea izan zen rock radikal basko edo punka edo bezan da agian rock radikalak eta punkak piztu zuen gure txinparta, ezta? Eta nik uste dut oraindik gure barnean dagoela txinparta hori eta agian berreskuratu beharko dugu hemendik gutxira berriro zutea pizteko, ezta? Eta egun zer den punki izatea, ez dakit, agian ja ezin duzu, ez dakit, me cago en Dios bota, baina adibidez gauza txikietan egin daiteke iraultza txiki bat edo handi bat, agian punkia da orain ez dakit zure auzoko dendetara joatea erostera edo zure bikotearekin mantentzea harreman berdintasunarekin eta agian punkia izatea da txinparta hori mantentzea eta jarrera bat edo izaera bat, ezta, betirako. Adibidez liburuan agertzen dira Evaristo eta Eskroto eta beste batzuk kameoak egiten eta era berean nik asmatu ditudan talde batzuk, adibidez Los Tampones, Mierda, Felación eta beste batzuk. Orduan, liburuan oro har autofikzioa arloan sar daiteke, protagonista ni bezala da liburuzaina eta kazetaria eta idazten ari da novela historiko bat, baina beste alde batetik ni ez naiz musikaria, gustatuko nintzateke, baina ez naiz, eta agian horregatik idatzi dut liburua, ezta? Evaristorekin egoteko kontzertu batean gitarra jotzen eta hori, eta gero adibidez ni ez naiz alarguna, hala ere jende asko bandi dolumina, baina nire emaztea zorionez bizirik dago. Orduan esan nahi dut, errealitatea eta fikzioa nahazten direla eta gezurra eta egia eta azken batean hori literatura da, ezta? Eta nahazketa hori, fikzioa eta errealitatea. Dutari gabe eta disimuluri gabe, erreferentea reala Los Tampones historia kontatzeko izan da Bulpes taldea, ezta? Eta Bulpes oso ausartak izan ziren mundu matxista horretan, ezta? Punk eta rock munduan ere, ezta? Eta liburuan ez dakit
omenaldi txiki bat haientzat da, ezta, eta pasen astean Loles Bulpeskoak bidali zidan mezu bat esanez, gustatu zaiola liburua eta identifikatuta sentitu dela ez bakarrik musikarekin, ezta, baizik eta bere seme-alabarekin harremanarekin eta orduan niretzat izan da hori importantea eta bai hor dago ere nire omenaldi txiki bat, ezta, emakume rockeroentzat, ezta. Bai, hemen agertzen diren kaseteak gainera nireak dira, berreskuratu behar izan dut nire ganbaratik eta azalarekin gertatu zaizkit gauza batzu bitxiak, ez da, adibidez, jende askok esan dit agian bere zintzak izan ditezkela eta beste alde batetik beste batzuek egin didate, ez dakit, Ramonzin saltzeagatik azalan, ez da, baina, nik uste dut garai hartan entzuten zen Euskal Herriko taberna guztietan Ramonzinen abestiak eta gero etortzen zenean anitasunara betetzen zuen eta gainera, Barrikadaren lehenengo diskoan agertu zen edo zer ikusirik izan zuen Ramonzinek, ez da. Eta gero horretaz aparte, hautaketa, nire gustoko hautaketa izan da eta nik uste dut egokia izan dela azal hau aukeratzea, duelako ez dakit rollo fanzineroa edo delako zerbait, ez da. Nik uste dut batez ere liburua oso generazionala da gure adineko jendearentzat, ez da, baina beste alde batetik nerabeei gustatuko zaiela, lehen esan dudan bezala, agertzen delako bere mundua eta gurasoen talka eta orduan, espero dut denei gustatzea eta gero agian irakurleei orokorrean, ez da, azken batean literatura da eta espero dut literatura ona izatea, orduan, espero dut haiei gustatzea, bai. Liburua Pamiela Etxeak argitaratu du, izan zen aurtengo uztailean eta orain 2 edo 3 hilabete pasata gero bigarren edizioarekin gaude eta orduan horregatik oso pozik nago eta ez dakit, adibidez aurkezpen asko egiten ari naiz eta abenduan Mexikon beste argitalpen bat agertuko da eta noski gustatuko litzaidake euskarara itzulia izatea libura, ezta, eta baina hori ez dago nire eskuan, baina polita izango zen, ezta, eta auskalo.